Urtarria jotzen bali badugu, hortxe bertso eguna edo izen zen, eta bertan Imanol Lazkano oholtza gainea igo, eta bertan kantatu zuen, aurten ja oholtza gainean kantatzeari utziko ziola urtea amaitzako. Ordiziak asko zor dio Imanol Lazkanori, Oierko bertso eskolak asko zor dio Imanol Lazkanori, eta oroar gizarte osoak asko zor dio Imanol Lazkanori. Eta hori aitzaki, nolabaiteko aitortza gisa edo, proposatu genion Ordiziako udalari, ea aprobetxatu genezaken, gabonetako saio hori edo, Ordizian bertan, aitortza hau eskaintzeko Imanol Lazkanori. Zer egin nahi dugu? Egin nahi dugu, alik eta ekitaldirik politena, asmoa hori izan du da, hasieratik, kariñoz betetako ekitaldi bat, nun beak ere gustora sentituko da, ez dugu trantze berezi jartzeko asmoik. Gure idea azaltzeko orduan aitortza bat egin nahi dugula esan daiteke. Imanol Lazkanori, bea basarri mundu jaioa, basarri mundua oso estimoan daukan persona da, ogibidez berriz etxegile, eraikuntza izan du, beste pasioetako bat, eta du. Eta orduan, bere ogibide horrekin ederki uztartzen zala iruditzen zaigu zubigintzaren kontzeptu hori. Imanoli bizitzea egokitu zaio kantuan, 3 bat belaunaldirekin. Baxarri Uztapide, Jose Lizaso, Jose Agirre, Jon Azpilaga, Xabier Amuriza, Jon Lopategi, Kira hortakoekin hasi zan bera. Gero Gaztexoekin ondoan daukadan Iñaki, Murua eta Sebastian Lizaso, Angel Mari Piñagarikano, Andoni Gaña, Jon Sarasuekin ere plazan alkarren ondoan kantuan jarrundakoa da. Eta Gaztexoekin ere egokitu zaio. Unai Iturriaga, Jesus Mari Gazu, Maialen Janbio, Igor Elortza. Eta danak uztartu da. Danak daukate estimuan Imanol. Imanol Lazkano transmisioekin lotu nahi izan dugu. Zubigintzan artista izenburu honekin transmisioa da, lehenbizi eta gertu datorkigun hitza. Oierko bertso eskolako eta Erniarraitz bertso eskolakoak, azpeitikoak, deituta daude, eta hor zerbait desafio tankeran, ezin da gauza gehiegi aurreratu, baina zerbait prestatzen ari dira. Imanol Lazkano bertsolari gisa, bapateko bertsoa landu izan du, eta horregatik ere ezagutzen dugu, baina baita bertso jarriengatik ere. Imanol Lazkanok sorta bat baino gehiago ditu sarituak, eta horri ere tokila egin nahirik Ramon Elosegi Zarra gonbidatuko dugu, bere sorta batzuk jaialdian zehar kantatzera. Saioa beste atal desenteko bat bapateko saio arrunt batek osatuko du. Xabier Amuriza, Sebastian Lizaso, Andoni Gaña, Maialen Janbio eta Amets Arzallus, 5 bertsolari horiekin osatuko den bapateko jardun bat. Eta amaiera aldera ja, nahi izan dugu, Imanol Lazkanorekin eta gaur egun biziri dauden kidekoekin, balako momentu bat konpartitzea, oholtza gainean. Eta hor, Jon Lopategi, Jose Agirre, Patxi Etxeberria, Txomin Garmendi eta Jon Azpilaga etorriko direla hitzeman da daude. Nik 3 zubi txiki botako ditut hemendik horra. Lehenik eskertu, Goierriko bertsozale hemen zaudeten ibiliko diren eta zabiltzatenok bertsozale elkartea horrek goxatzen du ez, zuek hemen egiten dezuen eguneroko lanak, eta hor bereziki Ordizi Goierriko bertso eskolaren ardatz delako, bai udalaren ahaleginean da bai bertsozaleen ahaleginean, hori eskertu eta aipatu eta azpimarratu beharra sentitzen dut. Bigarren, Imanol bea elkartean da elkartegintzan,
oraingo euskeran etxeak jasotzen aritu dala irakurri dut bazterren batean, da bueno, jaso ere egingo zituen, baina egin ditu behintzat, eta eiken haitu da elkartea ere, eta jaso aldi berean. Oraindik ere jendeak Imanol deitzen dik, eta ja ez dut zuzendu ere egiten, ja hola beharko dugu ez. Lehengoa eta oraingoa simbiosi edo metamorfosi txiki baten utziko dugu, izenari dagokionez behintzat. Imanol elkartean bileretan, gizon burutsu, argi, gurekikoa eta bere belaunaldiarekikoa ondo egiten eta uztartzen lotzen, horregatik zubigintza, asmatu duen pertsona izan da. Egia da egin duena asko dala, ez dut uste inork ezer zor dionik, berak azkeneko argiako artikuluan eta gainerakoetan ere argi utzi du beak gehiago zor duela, eta sentimentua hori baldin bada nik ezagutzen dut eta badakit benetan ari dela eta hala izango dela. Uste dut merezi duela horrelako ahalegin bat eta saio bat, Goierriko Bertso Eskolan joan zen ostiralean ere tertuli ederrean eta gustora egon ginen, bea oso esker honeko dala badakit eta horrekin gelditzen gea ez. Eta hirugarren zubitxoa CD edo bere bertsoen bilduma, berak kantatuta bezala, asko gustatu zat. Batetik egoera oso desberdinetako sormen eta ahalegina bertsotan azaltzen delako. Bestetik gai serioak edo serio hartuak eta erabiliak eta umorea ondo uztartuta daudela iruditzen zaidalako. Gainera, hiru azpeitiarrak puntutan, hemen Ordizin bertan, Sebastian Lizasota bera, Jose Agirre eta bera ere azaltzen dira, Lazkao Txiki, Gorrotxategi, Larrañaga, jende mordo bat azaltzen da bere garaian eta inguruan bersotan ibili dana, eta hor Imanol Lazkanok izan duen itzala eta duen nortasuna eta abilezia argi gelditzen dela uste. Eta aldi berean, esan nahi nuke hortxe, Lankuren bidez bersozale elkarteak egin duen ekarpen txikia, baina interesantea hortxe gelditzen dela azpimarratuta. Gainera, izan nahiko luke hasierako honek, gerora beste bertsolari batzuekin ere egin nahiko genduken memoria historikoaren jasotze baten abia puntua. Hildo honi segiz, Baserri jaiozala 100 urte nabadator, Manuel Lasarte joan zitzaigun, Jose Lizaso ere bai, da bertsolari betiko zirela uste genuen horiek, beren presentzia desagertu arren bertsoak hemen geldituko dira eta guk jendeari eskaintzeko hildo hau irekin nahiko genduke. Ordiziako udalari dagokionez, Aitorre beak esan du ez, nola urtero eguarretan egiten saio honen bueltan proposamena luzatu zitzaion udalari, Imanolen inguruko gogoeta hori eginez, pixka bat omenaldi moduko bat egitea zala asmoa, eta udala korreztu zalantza egizan, ez? Uste Ordiziako udalantzat eta historia nola geratuko dalako, hori bat da Imanol Lazkano bezalako persona bat hemen omendu ahal izatea, batez ere bizirik, ze askotan joera izaten dugu behin zendu ondoren nolako omenaldietara jotzeko, baina bizirik dagoen kartela bezala artista bati Ordizian omena egitea eta gaina euskal kulturaleko Imanolek egin duen lan hori hemen eskertu izatea holtza gainean eta berari gustatzen zaion bezala bersotan, horretan Ordiziako udalak parte hartzea, nik uste dut historiak horrietan hor geratuko da eta gaina oraina eta atzokoa bakarrik ez, oraina eta geroa irudikatzeko ere kartel polite da hau, ez? Esan Goierriko Bertso Eskola 31
31. ikasturtea dula ortengoa, 30 urte beteta, 31. ikasturtea. Eta hasieratik Ordiziako Argiberri elkartearen babesean edo aritu dela Goierko bertso eskola. Urte hauetan guztitan, jada 600 ikasletik gora izan ditu Goierko bertso eskolak, eta gu behintzat horrek asko pozten gaitu. Batzuk Goierko bertso eskolan helburua ez dalako txapeldunak sortzea, baizik eta bertso munduan edo nolabait zaletasuna sortzea, ahozkotasunan laguntzea, eta nolabait giro ona sortu bertsoa aitzaki. Baina eskolak emateaz gain, hortxe dihar dugu, batetik Lazkao txiki bertso paperriak eta ere antolatzen, hau ere Ordiziako udalaren babesean. Iraien ere Euskal Jaien barruan Ordizian makina saio antolatu ditugu. Bertso eskolen arteko topaketetan ere hor izan da, Goierko bertso eskola. Eskola arteko bertsolari txapelketan bai, Gipuzkoakoetan, eta hala zegokionen baita Euskal Herrikoan ere. Argiberri sariak ere antolatu ditugu, 15 hain zuzen ere, eta hau aipatu Gaberiako Sinalde sarirako baliagarria dela, eta elkartea bertso gintzan, deitu gaituzten guztietan bertsolariak jartzen alegin dugea, urte hauetan guztietan, zer egin handia izan dugu eskolak emateaz aparte. Aipatu, egun 8 talde ditugula Goierrin zehar barreiatuta, 2 talde Beasainen, beste 2 Ataunen, beste 2 Lazkaon, eta Ordizian ere beste 2 talde. Guztira, 53 ikasle aurten, eta hori edanak edo nolabait ezteko edo, 5 irakasle